Milaka gidarik autoz betetzen dituzte errepideak egunero, eta seguruenik denen irudipena da, nirea behintzat bai, gainezka egiten ari direla azpiegitura horiek. Zein da arazoa? Gero eta kotxe gehiago dagoela? Errepide nahikorik ez daukagula? Ala kotxeari hain lotuta bizi garela, ez ditugula bidaiatzeko eskura ditugun bestelako garraio bideak kontuan hartu ere egiten. Horretaz guztiaz hitz egingo dugu gaur. Gainditu aldaiteke gure gizartearen kotxe zentrismoa. Ahas gaitezen! Ander Gortazar Balerdi arkitektoa aditua da hirigintzan, lurralde antolamenduan eta mugikortasunean. Irakasle elkartua da Euskal Herriko Unibertsitateko Arkitektura Eskolan, eta Raz bulegoaren sortzailetako bat da. Hiri mugikortasuna da, bere ikerketa alorretako bat. Gertutik ezagutzen du gaia hortaz, eta besteak beste, ideia hau defendatzen du. Trafikoarena, kotxez harago doan arazo bat dela. Kaixo Ander, zer moduz hemen toki egokira etorri gara, ez da? Trafikoari buruzko elkarrizketa egiteko. Bai, ez da izan soilik trafikoaren inguruan, baina bai. Bai, ez da? Bueno, Houston arazo bat daukagu trafikoarekin. Arazo bat trafikoa eta zer motatako arazoa da? Nire ustez, lehenik eta behin arazo espaziala, trafikoari espazio asko eskaintzen diogu eta horrek arazo batzuk ekartzen ditu. Gero badago noski arazo ingurugiro arazoa, gure denborarekin eta norberaren zaintzarekin denborarekin duen harremanak, hori ere garrantzitsua da, eta gero norberaren ekonomian ere mugitzeak kostu bat. Arazo pertsonala esango dugu, ez da? Bai, pertsonala eta kolektiboa ere, baina mugitzeak ere kostu bat du. Eta kontuan hartu behar du. Guk autozentrismoa deitu diogu arazo honi, konpondu beharreko arazoa dela esan daiteke, ez da? Bai, kontua da arazoa ezin dela egun batetik bestera konpondu, azken finean hamarkada luzeren ondorio den inertzia batetik datorren egoera batean bizi gara, eta hori ez da egun batetik bestera aldatzen. Beraz, aldaketa prestatu beharko genuke aldaketa bat, bai, epe motzera bai, baina epe ertainera eta batez ere epe luzera. Eta hori ez da soilik egingo trafikoari buruz edo mugikortasunari buruz pentsatzen, baizik eta hortaz gain hirigintzari buruz, lurralde antolakuntzari buruz eta beste hainbat gairen inguruan. Izan ere, ezin dugu kotxerik gabe bizi, edo bai? Bueno, batzuk posible dugu, nik ez daukat kotxerik eta kotxerik gabe bizi naiz. Baina egia da gizarte moduan gaur egun kotxea eguneroko tresna beharrezkoa da jende askorentzat. Baina ez guztientzat, gero horrek ere baditu beste harimutur batzuk, ez? Kotxea jabetzan eduki beharko genuke denok, edo kotxea nolabait alokairuan edo erabili beharko genuken zerbait ote da. Zenbat jendek behar du bene-benetan kotxe bat, familia batean kotxe bat, 2, 3,
nik gradazio baten moduan ulertzen dut, ez behar izatetik, benetan behar izatera ez da bai ala ez, baizik eta alako txuritik beltzera gris gama askoko ibilbide bat da, ez? Hori da apur bat kontuan hartu bat. Beraz, zaila da, baina posible da. Eta hori frogatuko dugu gaur, ez da? Trafikoa lurrundu aldaiteke? Bai. Errepideko errei bat isten denean, edozein arrazoi dela medio, auto pilaketak sortzen dira berehala. Baina egoera luzatzen bada, ondorioa beste bat da. Gidariek mugitzeko ohiturak aldatzen dituzte pilaketak saihesteko. Esaterako, ordutegiak aldatzen dituzte bide alternatiboak bilatzen edo mugitzeko beste moduak hautatzen dituzte. Horrela, trafikoa arindu eta gutxitu egiten da. Horregatik esaten da trafikoa lurrundu egiten dela. Kontrakoa ere frogatuta dago. Kotxe mari handi arintzeko errei gehiago eraikitzen direnean erabiltzaile berriak erakartzen dira eta trafikoa areagotzen da, arazoa larrituz. Trafikoaren arazoaren neurria ezagutzen laguntzen du arku honek. Azpitik pasatzen diren ibilgailuak zenbatzen ditu. Horrelako 56 puntu daude Euskal Autonomia Erkidegoko errepide sarean. Lurpean jarritako indukziozko espira edo kable batzuk ere erabiltzen dira. Baina gaur egun ultrasoinuetan oinarritutako teknologia nagusitzen ari da. Abiadura radarak bezala, baina kasu honetan beste informazio bat jasotzen du. La cantidad de tráfico que está pasando. Zenbat trafiko ari den pasatzen, intentsitatea, abiadura eta nolakoa den neurtzen ditugu. Hori garrantzitsua da errepide horretan trafikoa arina ala astuna den jakiteko. Informazio horrekin plangintzak egiten ditugu eta neurri bat edo beste hartzen dugu trafikoa arazorik gabe dabilela ziurtatzeko. Para mejorar la fluidez del tráfico. Hiriburuen arteko trafikoa 2 inguru hazten ari da urtean. Erkidegoa zeharkatzen duena, nazioartekoa gehixeago, 6 bueltan. Hala ere, oraindik ez gara pandemia aurreko egoerara itzuli. Izan ere, pandemiak eta pandemiari lotutako egoera ekonomikoak jendearen mugikortasun ohiturak aldatu ditu. Hay que tener en cuenta que la pandemia también ha traído consigo Pandemiak garraio publikoaren aldeko ohitura aldaketa ekarri zuen. Gaur ditugun salneurriak oso onak dira jendearentzat. Para la población. Bestetik, kotxea konpartitzea ere zabaldu da. Telelana sustatzen duten politikak ere badira. Eta gizartea oso kontzientziatuta dagoela uste dut. Está muy concienciada. Errepideetan gertatzen den guztiaren berri dute hemen, denbora errealean. Eusko Jaurlaritzaren trafikoa kudeatzeko zentroa da hau. Errepideetako informazioa ona iristen da. Jaso eta aztertu egiten dute. Bide sarearen egoeraren berri ematen dute hainbat kanalen bidez. Alertak eta oharrak kudeatzen dituzte. Azkenean bide segurtasuna zaintzen dute. Hemen aldiz, unean gertatzen ari denetik abiatuta, etorkizunean gerta daitekeena aurreikusten saiatzen dira. Mugikortasun alorreko aholkularitza egiten du Ingartekek. Adibidez, errepide berri batek trafikoan izan dezakeen eragina kalkulatzeko gai dira. Edo dagoeneko existitzen den azpiegitura bat nola hobetu daitekeen aztertzen dute. Ordenagailuen barruan gertatzen da hori guztia. Simulazioez eta eredu informatikoez baliatzen dira. Modelo bat da errealitatean gertatzen diren egoerak software baten bitartez erreplikatu eta software horretan sartu ditzakegu egingo den azpiegitura bat edo hipotesiak galdetzea software hori kasu desberdinak geho konparatu ditzakegu
aukera egokiena planteatzeko. Hori da prozesu normal bat. Gasteizko hau egiten dutenaren adibide ona da. Biribilgune honetan topo egiten dute kotxeek, tranbiak, oinezkoek eta bizikletan doazenek. Toki hau berrantolatzeko aukerak ari dira aztertzen softwarearen laguntzaz. Horretarako informazioa eman behar zaio eredu informatikoari. Trafikoaren zenbatekoa, semaforoen konfigurazioa edo tranbiaren aldizkakotasuna adibidez. Baina baita ere zuzenean egindako behaketak eta gidarien portaera adierazten duten algoritmoak. Ideia da, errealitatean gertatzen dena ahalik eta zehatzen jaso dezala softwareak. Izan ere, simulazioak parametro horiekin guztiekin jokatzen du, irtenbiderik onenak proposatzeko. Ereduari ematen zaion informazioak gakoa da hortaz. Populazioaren mugimendu patroiak ezagutzeko adibidez, gidarien mugikorren kokapenak ere erabiltzen dituzte. Telefono konpainiek konfidentzialtasunez emandakoak noski, eta kotxe berrienen sentsoreek jasotzen duten informazioa ere sartzen dute. Hau ere erabat anonimoa. Floating car data da kotxeak dituzten, barnean dituzten telematika hori, gaur egun internetera joeten da, enpresa bakoitzak jasotzen ditu datu horiek, bere gauzetarako, baina baita merkatu bat dago horren inguruan eta saltzen dira datu horiek jakiteko denbora errealean, adibidez gertakari bat egondan, edo jakiteko duela aste bat trafikoa nola zegoen, badaude hornitzaile batzuk datu horiek saltzen dituztenak. Datuak aberasteko ezinbestekoak dira oraindik inkestak. Beste datu horiek esan dizutenak, esaten digute nondik nora jundi duten, baina ez dakigu zergatik jundi duten leku horretara. Garraio publikoa berrantolatzeko beste software bat erabiltzen da. Lehen ikusi duguna baino maila bat gorago kokatzen da simulazio hau. Portaera eredu deiturikoekin, trenen maiztasuna, autobus geltoki baten beharra edo linea berri baten eragina kalkulatu daiteke. Kasu honetan helburua da zerbitzua hobetzea eta ahalik eta jende gehien erakartzea garraio publikora. Prest dago gaur egun dugun garraio publikoaren sarea jende hori guztia hartzeko? Gure ustez, garraio publiko sareak arazoa du, eta arazo nagusia da gaur egungo garraio publiko sarea berez historikoki egon den sare baten jarraipena da, ez? Nolabait inertzian dago oinarritua. Eta aldiz gaur egungo mugikortasunaren beharrak eta eszenatokia nolabait erabat aldatu da belaunaldi batean, ez? Beraz, ari gara garai bateko sarearen diseinu batekin erabat ezberdina den errealitate bati erantzun nahian. Beraz, ulertzen dugu sareak behar duela berpentsatze bat, errealitateri beste modu batean erantzun ahal izateko. Zuek horretan zabiltzate, ezta? Garraio publiko sare berri bat edo diseinatzen edo ezakit amesten. Asko interesatzen zaigun gaia da eta horrekin lotu da oraintxe Gipuzkoako etorkizuna eraikiz deialdiaren barne Gipuzkoan Odala proiektuan ari gera lanean, EHUko kabiar ikerketa taldearekin batera, eta bai hor planteatu nahi duguna intermodalitatearen kontzeptuan oinarrituta dagoen sare hori norakoa izan daitekeen pentsatzea. Intuizioa, esango nuke nolabait da, ezin dugula toki batetik edozein puntutik edozein puntura beti maiztasun honeko garraio publiko azkar batean egin, ez delako operatiboa, ez delako efizientea izango sekula, eta hor sartzen da gure ustez transbordoaren edo euskeraz ontzi aldaketa ditzen zaio, ez zait asko gustatzen, baina intermodalitatearen kontzeptu hori, ez? Hau da, puntu batetik bestera joan ahal izateko, batzuetan modurik errezen agian geltoki bat egitea, geldiune bat egin eta moduz aldatzea izan daitekeela, ez? Eta modu aldaketa horretan sartu ditzakegu zati bat kotxez eta ondoren autobusez, edo zati bat bizikletaz eta ondoren trenez, edo bi autobus hartu jarraian, edo trena eta autobusa,
eta beraz fokua nolabait intermodalitate puntu horietan jarri beharko litzatekeela eta lurraldean zehar antolatu ditzakegun intermodalitate puntu horietan. Astigarragako mugikortasunaren azterketa egin zuen Gortazarren lantaldeak duela urte pare bat. Laneko bidaiak aztertu zituzten bereziki ikerketan, eta jakin nahi zuten ea kotxe erabilitzen dutenen artean zer portzentajek duen alternatiba bat eta zeinek ez. Hauek izan ziren emaitzak. Hasteko, kotxearen aldeko autua egin duten gidarien 25%ek izan baditu mugitzeko aukera jasangarriagoak. Garraio bide jasangarriak kotxearen benetako alternatiba diren ala ez zehazteko denboraren irizpidea erabili zuten egileek, erabakian beste hainbat faktorek ere eragiten duen arren. Hala, bidaiak asko jota, 20 minutu edo 135 denbora gehiago iraun beharko luke. Hau da, kotxez 10 minutu versus ordu erdi bat oinez, bizikletaz edo garraio publikoan, edo ibilbide luzeetarako 70 minutu kotxez versus 90 minutu garraio alternatiboetan. Hortaz, kotxe gidarien laurden horren erabakia borondate kontua litzateke. Baina zer gertatzen da gainerako gidariekin 75%rekin? Zuek Astigarrako mugikortasuna aztertu zenuten, ezta? Zer aurkitu zenuten? Astigarrako mugikortasun planean bilatu nahi genuena zen batez ere lan produktiboarekin edo soldatapiko lanarekin zerikusia zuten mugimenduak nola ematen ziren. Eta topatu genuen, badirela kotxea erabili, baina alternatiba baduen jendea, baina badela ere kotxea beste erremediorik ez duelako erabiltzen duen beste jende asko. Ikerketa hori irakurri dut eta kontzeptu berri bat ikasi dut, gidari gatibuarena. Gatibu dauden gidariak, ez da zer da hori? Kontzeptu hori erabili genuen, literatura akademikoak asko azpimarratzen duelako garraio publikoaren erabiltzaile gatibuaren figura, eta hori historikoki literaturak dioena da, lehenik eta bain emakumezkoa dela, eta gaur egungo testu inguruan, eta Euskal Herrikoan baita ere, migrantea. Eta hori garraio publikoa erabiltzen duen edonork ikusten duen zerbait da. Eta orain ulertzen genuena zen, badaudela lan mota batzuk eta perfil mota bat, kotxea erabiltzen duena, benetan ez duelako beste erremediorik, eta beste erremediorik ez izatea bultzatu sistemak edo nola esan, beste erremediorik ez izatera bultzatu duen jendea badela. Eta horrek zerikusia handia du ere, lehen aipatu dugu, hirigintzarekin eta lurralde antolakuntzarekin, eta paradoxa handi bat da, ez? Garai batean, nik bete aipatzen dut hau, garai batean industria askoz kutsakorragoa zenean, gure herrien ia barren-barrenean zeuden. Erdian askotan. Eta gaur egun industria eta lan askoz ere garbiagoa denean, lur merkea bilatzeko oso urruti, herritatik urruti jarri ditugu poligonoetan, eta eta kasu batzuetan ulergarria da espazio asko behar dutelako, baina beste kasu batzuetan hirigunetik gertuago egon zitezkeen inongo arazorik gabe, ez? Eta orduan, hain urruti jartzeagatik, garraio publikoa zuzenean inefizientea da, ez dago modurik, toki batzuetan ez dago modurik. Beraz, hortik lurralde antolakuntzaren eta hirigintzaren garrantzia mugikortasunari buruz hitz egiterakoan eta mugikortasunaren arazoak konpontzeko garaian, ez? 15 minutuko hiriaren proposamena modan egontzen duela urte batzuk lurralde antolakuntzan. Parisen sortu zen kontzeptua, eta hiri handi guztiek dituzten mugikortasun arazoei aurre egiteko zera proposatzen zuen. Ordu laurden oinez edo bizikletaz eginda, hiritarrek eskura izatea oinarrizko zerbitzu guztiak, hala nola, lana, erosketak, hezkuntza edo osasuna. Euskal Hiria askotan erabiltzen den ideia bat den arren, 15 minutuko mugikortasun jasangarria nekez aplikatu daiteke gurean. Lurralde eskalan mugitzen garelako. Aplikatzeko bideragarriagoa izan daiteke Katalunian egin duten planteamendua. Buelta eman diote 15 minutuko hiriaren kontzeptuari eta 45 minutuko lurralde bihurtu dute. Alegia, denbora horretan eta garraio bide jasangarriak erabiliz egindako joan etorriak oinarrian dituen
mugikortasun eredu baterantz jotzea da ideia. Trafikoaren arazoa arintzeaz gain, CO2 isuriak gutxituko lirateke, eta etxe bizitzaren garestitzea ere geldituko luke, hiriguneak eta periferia hobeto komunikatuta egongo liratekelako. Helburu bezala erakargarria da, eta esan bezala kopiatzeko modukoa. Gutxienez, balio du gaur egun dugunaren gainean hausnartzeko. Jasan dezake planetak gure mugikortasun eredua, kotxean oinarritutako eredu hau? Bistan da, datuek diote ezetz, gaur egun isurpenen ehuneko, ez dakitzen bateko den zehazki, baina ehuneko handi bat mugikortasunarekin zuzenki lotua dago, eta hain handi batean gure eguneroko mugikordasunean kotxeek suposatzen dutenarekin, baita ere hegazkinak eta bar. Beraz, mugikortasun jasangarriaren ideia, nire ustez, badu puntu oksimoron puntu bat, izan ere mugitzeak energia kostatzen du, edozein distantziatan nolabait, oinez ez, bizikletaz esan daiteke ez da ere. Baina hortik aurrera. Baina hortik aurrera, ibilgailuak egin behar dira, azpiegitura egin behar da, eta ondoren erabiltzenen energiaren arabera gehiago edo gutxiago kutsatuko da. Beraz, mugikortasun jasangarria helburu bezala ulertzen dut, nik konformatuko nintzateke mugikortasun jasangarriagoa egingo bagenu eta pixkanaka gutxienez norabidea garbi edukiko bagenu. Gure hirietan espazio publikoaren 70% autoek okupatzen dute. Kaleak oinezkoentzat berreskuratzeko asmoa duten hainbat proiektu eta proposamen egin dira. Peatonalizazioak kasu. Zarautzen abiatu duten egitasmo honek, autoekin elkarbizitza erraztea du helburu. Hauek etorkizuneko hiritarrak dira. Beraiek eraikiko dituzte hemendik urte batzuetara izango ditugun herri eta hiriak. Eta denentzat lekua izan nahi badute, gaurko hiriek dituzten akatsak identifikatu eta soluzio aukerak aztertu beharko dituzte. Elkarrekin ondo konpondu beharko dute, autoz, motorrean, bizikletan, zein oinez joan. Gaur egun, ohikoena da bakoitza bere bidetik joatea, hau da, espazioak bereizita izatea. Errepide, bidegorri, espaloi. Baina aukerarik onena da. Ze gertatuko litzateke oinezkoek eta beste ibilgailu mota guztiek eremu bera konpartituko balute? Bide heziketako dinamika honetan proba egin dute Zarauzko Malekoian. Araurik eta trafiko seinalerik ez dagoen gune honetan norbanakoen ardura dagakoa. Helburua da gune konpartitutan aldala intuitiboki eta aldan seinale eta elementu gutxienekin partekatutako gunea sustatzea. Nun, bai inguruneak, bai lautadak intuitiboki emango digun gune hortan partekatzeko aukera, eta bertan mugikortasun modu desberdinak partekatuko duten eremu hori, seinale, bide, segregaturi gabe eta elkar zainduz. Ideia hau ez da berria. Duela 20 urte jarri zuten martxan Europako zenbait hiritan, kaleak oinez ibiltzeko seguruagoak izateko asmoz. Esperientzia aurrera eraman zuten lekuetan aldaketa fisikoak egin zituzten. Esaterako, seinaleak kendu, galtzada eta espaloien arteko koskak berdindu eta lurreko markak ezabatu zituzten. Arriskua handitu zela pentsa liteke, baina ez zen istripu gehiago egon, alderantziz. Auto gidariek abiadura moteldu zuten bere kabuz, kotxe kopurua jaitsi egin zen. Jendeak errazago hartzen zuen bizikleta, eta oinezkoek ere eremu horiek birkonkistatu zituzten.
Zarautzen egindako zenbait jardunalditan ikusi da gurean ere posible dela. Abiadurak mugatze du zein tokitan partekatu liteken eta zein tokitan ez. Azkenean zenbait abiaduratan zaurgarria den horrek kaltea izateko aukera dauka eta hor, ez dago beste erremedio segregatzea baino. Baina abiadura moteltzea lortzean tokitan eta lautada zabal bat gune egokiak dian tokitan noski eman daitekela. Eta eman daiteke ibilgailu eta oinezkoen artean, oinezko eta bizikleta, eta oinezko bizikleta eta bestelako mugikortasun modu zaurgarrien artean ere. Bizikletak, patineteak eta oinezkoak gurutzatu dira praktikaldi honetan. Aurrek erabakiak hartu behar izan dituzte batetik bestera joateko. Abiadura egokitu dute, edo besteei pasatzen utzi diete istripurik ez izateko. Erabaki horiek arautzen dute mugikortasuna gune partekatuetan. Nik jokua azaldu izuetenean, ni zenbat arau jarri dizkitzue jolasanak? Zero. Zenbat seinale zeuden? Zer uste zuen sentitze zuela? Beste imine emateko beldurra zen eukaten, ezta? Behaiek bisibili nahi zuten abiadura lehiakortasun puntu hori bazeukaten, baina horren gainetik dago beste imine emateko beldur hori. Eta hori presente dutenez, araui jarri gabe, seinaleik erabili gabe, azkenean bizikidetza posiblea ikustea. Jardunaldi hauek pertsona zaurgarriekin ere egin dira. Mugikortasun mugatuko pertsonekin eta adinekoekin. Empatia lantzea da helburua. Besteen beharrak kontuan hartzea espazio publikoak erabiltzeko garaian. Izan ere, etorkizuneko hiriak eraikitzerakoan denon mugikortasuna kontuan izan beharko da. Eta hori, umetatik barneratu behar da. Ondorioak da, azkenean, adin honetan oso presente daukela, helduagotan berritu beharko litzatekela. Baina posible da. Eta gune fisikoak, lautadak, zabalerak aukera ematen tokian, funtzionatzen. Zarautzen dagoeneko existitzen dira mugikortasuneko gune konpartituak. Gure hiri eta herrietan, ibilgailu eta erabiltzaile ezberdinen arteko elkarbizitza posible dela erakusten dutenak. Azkenan, hau guztia konpontzeko edo kotxezentrismoa gainditzeko gakoa izan daiteke borondate kontua, ez da? Borondatea eta ausardia, eta berriz azpimarratuko dut, orain adibidez isurpen gutxiko eremuen kontuarekin eta bar, fokua batez ere kutsaduran jartzen da, eta nolabait esaten da, sartu ahal izango duzu toki batera edo bestera, baldin eta zure kotxea jasangarriagoa baldin bada, ez? Eta aldiz nik uste dut azpimarra espazioan jarri behar dela, ez horren beste kotxea pixkanaka elektrifikatuko dira eta pixkanaka garbiagoak izango dira, baina arazo espazialak bere horretan jarraituko du eta hori da, hemen ikusten duguna ere, hori da, ez? Kotxeari eskaintzen zaion espazioa eta kotxeak funtzionatu ahal izateko eta elementu zentralizateko behar duen espazio guzti hori. Kotxerik gabe edo kotxe gutxiagorekin bizi daitekela. Erabat. Eskerrik asko hande. Zoi. Bukatu dugu, datorren asteko saioak soinu hau izango du. Badator, urteroko EITB-ren elkartasun maratoia eta Teknopolisek bat egingo du ekimenarekin. Gaixotasun kardiobaskularrak ikertzeko dirua biltzea da, 25 urte beteko dituen telemaratoiaren helburua, eta guk gure moduan lagundu nahi dugu. Bihotza eta bihotzeko gaitzak ezagutzeko saio berezia egingo dugu, eta nola zaindu ere erakutsiko dizuegu. Datorren astera arte, agur! Itxasoko olatuek
time.